Baionako Etxepare Lizeoa animatu. Hori da 2014ean sortu zen Etxeparanga txarangaren helburua. Geroztik, ikasle andana batek musika ardatz, lekuko hartu eta taldea bizirik mantendu dute ikastetxeko giroa alaitzeko sedez. Nire ustez sortu zen edo animazioa sortzeko Etxeparen. Eta berda, animatu Etxepare beti animazioa. Urtez urte ikasle berriak motibatzen saiatzen dira txarangako kideak eta naiz eta urte batzuetan besteetan baino zailago izan, beti lortu dute txarangak eskaintzen duena ikaslek ematen dutena baino garrantzitsuagoa delako. Maite dudarako be lagunekin jotzea eta be soberangi atxemaiten dut liseoan musikari guztian artean tale bat sortzea. Txarangan txartu nintzen musika tresna bat jotzen bainoen eta be musika tresna horretan nahi nuen obetu. Beraz, obetzeko ez da deus obeki be talde batean jotzea. Beraz, talde horretan ginez edo animatzeko ere, animazioa sortzeko Etxeparen, hori bikaina da. Beraz, gina ez da, bo, be, azkenan ez bat edo lu, bikaina da. Nahi nudarako, nahi esan, nire burua pixka deskubritu funtsian, jakiteko zertaz gaina izen eta zertaz ez. Eta ere, nahi esan, ikas dudana ere transmititzeko, plazera da. Xabi kantaria da eta aurten sartu da txaranga. Denbora gutxi daraman arren argi du zer transmititu nahi duen bere ahotsaren bide. Txaranga naizelarik egiten dudan lana, hartzen dudala pixkat antzez lan bezala funtsian. Saietzen niz, pixkat espazioa, untsa erabiltzea, interakzioak egitea ere gertatzen zait ere adidez publikoarekin. Terminalera iristean batzuei txarangako lekukoa pasatzeko momentua heltzen zaie, tristura eragiten dien unea. Piskat triste, baina konten naiz beste entzatzen, eta lortu dugu taldea segitzen. Bo, piskat triste, bai, ez da, gero, bai, bizki untsa da, elgerrekin lortzen duen, sortzen dugu ahemanak, eta bizki untsa da, eta, bo, domaia hor, ne hola da, bizia da, eta joan behar da. Etxeparangak kontzertu asko eskini ditu orain arte, naiz eta egutegian, bi hitzordu ezinbestekoak zaizkion. Anaktan oberenak edo gure zinez Etxeparangarekin hori entzat entrenatzen gira, da Nafarroain ez, da Iparraigoaren zat sustut, ez da Etxepare heldu baita eta hor, gero asortzen baitugu. Be, gure gana heldu dira, ez ditugu benetan sekatu, ez ditugu inoiz sekatu uste dut. Eta bo, edo liseoan jotzen dugu, edo ekitaldi batzuetan, baina usurtan jendeak du deitzen. Etorkizuna nola irudikatzen duten galdegitean? Be, nire ustez segituko du, eta bai, be, ez da lehen aldia talde bat sortu dela Etxeparangatik. Be, belaunaldiz, be, launaldi aldatzen da, baina izan dira talde berriak istaklok bezala. Eta hor, beste bat, puntukakot sortu da, ba, ez dira denak sartzen, baina bai, nire ustez segituko du.